Momentu bate. Hori, bai, hasi gara. Bale, ba, arratsaldeon denoi, arratsaldeon. Badakizue oporrak baino lehen egon izan garela lanean tope, batez ere azken lan hori petrolearena oso luze izan da. Orduan, erabaki izan dugu oporretatik haratago erritmoa jaistea, erritmoa jaistea eta bestera batera lan egitea. Ez dugu zertan programa errespetatu behar, ikusi duzuen bezala nik orain asmatu dut hau berria da, hau ez dago programan. Programari ez zion denborarik eman koronavirusa sartzeko. Orduan, erabaki dut hau egitea gehien bat jadanik soziologia eta ekonomia landu izan dugulako, batituzue ezagutza batzuk. Ba, gatozen orain ezagutza horiek gure aktualitateari, koronavirusaren aktualitateari aplikatzera. Ez dakit ideia positiboa iruditzen zaizuen? Bai? Alduzue mikrofonoa aktibatu eta zuen iritzia bana? Bai, ez dago problemarik. Ez bat duzu ezer esaten, esan nahi du ondo dagoela? Bai. Oso, upez ulertzeko gazten hizkuntza bideokonferentzian. Bale, oso mi. Bitu, gauzak oso simple esplikatuko dizuet, ez dizuet lanik eskatuko, eskatzen dizuna gauza bakarra da, orain izango dugun 45 minutuko debate honetan, zuen hitza hartzea, zuen katerak pausatzea, pixkat kurtsoetan egiten duzuen gauza bera. Eta esan bezala, bideokonferentzia bukatzen denean, pasatzen zareten beste gauza batera. Nahi baduzue irakurri oso ondo eta nahi baduzue jolastu, ba jolasten zarete. Ados, bagoaz disfrutatzera, uztaire laura arte egon bargara hemen, bagoaz ondo pasatzera, posible badin bada. Ba, oso, egin. Bueno, lehenik eta behin erakutsi nahi dizuet, ikusten duzu hor pantailan, txuntituta utzi nauzue, enuen pentsatzen egin beste galdera bidaliko zenizkidatenik, beraz, mila mila esker, hori ikusten dituzue denak, bueno, asko dira, ez zaudetela sain, galdera horiek erantzungo ditu, agian gaur ez dugu denborarek izanen, baino, urrengo klasetik aurrera egingo dugun gauza bakarra izango da, banan-banan, zuen galderak erantzuten joan. Eta anartean, galdera berriak sortzen baldin badira, edo beti pausatu, arazo barik. Bai? Ikusiko duzu eta zazen dagoetan, epa, markatu. Hor, itxan. Bale, mikrofonoak endu dizuet, norbaiten mikrofonoak zarate egiten zuelako, hola hobetu entzungo nauzue. Edozin momentutan norbaitek nahi badu parte hartu, badakizue beko partean esku bat agertzen dela. Ikusi duzue? Zuen pantailen beko partean? Ikusi duzue? Bai. Bale, ba, otoi, behitu, matxinek badakin hala funtzionatzen duen? Lirik ere, oso ondo, bikain, behiok ere, bueno, ez dituzue puntuak irabaziko, eskua klikatzen batik, hori baldin badazuen elburua. Beraz, galderaren bat pausatu nahi bat duzue otoi, altxa eskua. Oso ondo, bale, behitu, hau da gaurko prestatu dizuedana, hori da gaurko menua, saiatuko naiz zuei esplikatzen 8 puntutan eta artikuluekin, ze egoeretan gauden, ze egoera penagarrian gauden ekonomikoki, eta zertarako oinarri bat izan dezazueten gaurko klasarekin, urrengo egunetan esplikatuko ditugun zuen galderak erantzuteko. Hori del buru. Bai, bueno, nahi bat duzu egin joango gara zuzenean lehen puntura ikusten duzuen bezala jarri dut, inok ez zuen ezer aurre ikusi. Eta hau ez da berria. Hau ez da berria. Zuetariko norbaitek entzun izan zuen, esango dugu edabide nagusietan, urtarrilean, koronavirusak krisi ekonomiko bat piztuko zuela?
Norbaitek entzun zuen zerbait? Ez. Nik ez. Ez, ez da. Ez. Txinako norbaitek nahi du hitz egin? Ez, da bakarrik agiteko eskuak funtzionatzen duela, a ber, eskuak funtzionatzen du. Azken berriak eskuak funtzionatzen du. Ikusi dugu denak. Beraz, klikatu dut eskuan benetan hitz egin dituzuenean. Ados. Urtarrilan mundu guztiak pentsatzen zuen Txinako arazo bat zela, ez zela Txinatik aterako. Eta beraz, horren adibide duzuen, hor pantailan ikusten duzuen artikulu hau. Hor, lehen esaldian, azpimarratzen dizuet zuek, nahi bat duzue, handiago egingo dut? Zer moduz horrela beto? Bai. Hau da, azpimarratuta duzue horra, hau da, Europako batzordeak, 2020ko urtarrilean aurreikusi zuen hazkunde ekonomikoa. Artikulu horretan esaten dute, hazkunde ekonomikoa 1,1%koa izan behar zela. Bueno, hau esan zuten, orain dela, 5 hilabete, 4 hilabete. Atzo. Eta Europako batzordeak badakizue informazio ona duela, ez? Berez, jende honek badaki zertaz hitz egiten duen. Ados gira? Bai. Zuen ustez, asmatu ez zuten? Ez? Ez dute batera asmatu. Ez? Ez dute batera asmatu. Eta lehen lekzioa, gaur kastuko duzuen lehen lekzioa, da? Ekonomilari batek, markatu, desaktibatzen dute mikrofonoa, ze badago norbait zarata egiten duena, eta ekonomilari batek aldu, atzo, pasazena esplikatu. Baina ekonomilari batek ez daki bihar zer gertatuko dela. Hori lehen gauza. Eta hori historian zehar askotan ikusi dugu nola ekonomilari gehienek ez duten ikusten, ezin duten aurre ikusi, gainera datorkigun krisi bat. Faktore batzuk gure eskuetatik kanpo daudelako. Nok esango zuen urtarrilean, virus honek mundu guztiak geldiaraziko zuela. Inork utzik. Eta mundua gelditzen baldin bada, ekonomiare gelditzen da, noski. Beitu, ikusi dezazueten zenbakietan ze puntutaraino ekibokatu diren, erakusten dezuet bigarren dokumentu hau. Bigarren dokumentu honetan, onde ikusten duzu? Maybe. Bai, beitu. Hau ulertzeko kontzentratutako partzarete, kafe hartu duzuea? Ez duzu kaferik hartu? Bueno, ba, saiatuko gara benetan ondo esplikatzen, ez? Badoka bere gauza. Bitu. Hau da, nazioarteko diru funtsa. Badakizu zertan nazioarteko diru funtsa? Ez. Lefon morete jontan gau zenan? Ez dagoen egiten zaizue? Erakunde hori? Lefon morete jontan gau zenan? No. Bueno, nazioarteko diru funtsa erakunde bat da, nazioarte mailan ospe handia duena, eta bere helburuetariko bat da, ekonomiari buruzko aurreikuspenak egitea. Esatea, urtean nola pasako den, zenbat haziko den, patatin patata. Bai? Esaten dut patatin patatan, be kantinaren oroitzapenak zuen etxeetara eramateko. Bueno, esan gabe doan oski, patateko izleak oso kezkatuta daudela koronavirusarekin, ze siaskak erosten zituen patata horiek ez dira gehiago saltzen, beraz, sufritzen ari dira. Bueno, beraz, dokumentu horretan ikusten duzue, jarretzen du produkzio mondial. Hor ikusten duzue, produkzio mondial. Epa, ez dakit hor, mugitu nintzen den. Hola, bale. Bueno, mugitu nintzen zaitezin dut. Ikusten duzue, produkzio mondial jarretzen duela? Hau da, urtarrilean atera zuten dokumentu bat. Ados, urtarrilean. Urtarrilean esaten zuten, markatu, hasten ez barriro.
Hau da, maiatzean nazioarteko diru funtsak atera duen dokumentua. Eta ikusten dituzue, bi zutabe daudela. Projekzion, 2020, ikusten dut zuen. Eta beste zutabean, diferentz par rapport a la mise à jour de PME de janvier 2020. Hau da, bigarren taula honetan ikusten duzue urtarrian zer esan zuten, eta orain zer esatzen dutenaren arteko diferentzia. Edo bestera batera esan da, hori da, irakasle batek esango balizu bezala bitu, urtarrian uste nuen amabi bat izango zenuela emaitzetan, eta hanfet, okertu nahiz eta sei bat duzu. Bueno, gutxi gora bera hori, baina ekonomiari aplikatuta. Orain, maiatzean, nazioarteko diru funtzak esaten du, ekonomia mundiala 1/3 jaitsiko dela. Ikusten duzu, 1/3 jartzen duela hemen? Zaken ere, nire arratoian ere sagoa ikusten duzu, eh? Ikusten da? Ongi? Mene. Bai. Bueno, ba, bitu, bigaren zutabean jartzen du, la diferenz par rapport a ce qui était dit en janvier 2020, dala, 6,3. 6,3. Horrek esan nahi du, nazioarteko diru funtsak esan zuela ekonomia 2020an 3,3 haziko zela. Hori zan urtarrilean hori dela 4 hilabete esaten zuena. Ekonomia bikain doa, 1,3 gehiago. 4 hilabete pasatira, koronavirusa iritsi da, mundua geldituta dago, eta esan dute, okertu gara, ez da bateri hori, ez gara 3,3 haziko, baizik eta 1,3 jaitsiko. Bai? Bai. Bai, batxin, esan. Baina, eman balin bazuten projekzion ken eguneko hiru zerratik aziko zen eta ez jautsiko. Haiek pentsatzen zuten, testu inguru normal batean, koronavirusaren existentzia gabe, ekonomiak ondo funtzionatuko zuela. Pentsatzen zuten, 2020 oso urte normal izango zela eta azkunde ekonomiko emanen zela. Hori zan, haiek zuten datuekin aurrikusi zutena. Beberia, zerretik azkunde ekonomiko bat negatiboa behin bada? Ez, hori da zuzen ere hemen esplikatzen dudana da. Hori esan zutela urtarrilean, eta horren ikusi dutenean martxoaren 13-tik konfinatuta gaudela, eta mundua paralizata dagoela, esan dute aizue, guk esan genuena, berrikusi bar izan dugu, egoera berri honen aurrean esan beharra dugu, 1/3 hori ez dela gehiago agartuko. Kontrakoa da, 1/3 jaitsiko gira. Hora, bidean, hori da, badakizu, nik badokat ekonomilari bat asko maite dudana, nire familia gehiago, gero zuek, eta gero ekonomilari hori. Gutxo gara bera, orden horretan. Eta berak, hau pixkat esplikatzeko berikaslei esaten die, hau dala, kotxe bat, auto bat gidatzea bezala. Demagun, ekaitza batean gaudela, kiston ekaitza, txingorra, kazkabarra, bueno, denetanik. Eta ez dugula ikusten aurrean daukagun hori. Ez dugu ikusten. Eta nola, zeri esker gidatzen dugu? Gidatzen dugu erretrovisoriari esker. Begiratzen dugu erretrovisorian, eta gutxi gora behar ikusten dugu ean bide honetik goazten edo ez. Baina noski, hori baliagarria da bihurgune itxi bat ez badator. Zuzen batean baldin bagoaz, bikain. Baina bihurgune itxi bat baldin badator, hartuko dugun ostia izango da mundiala. Ados gira? Nei. Bueno ba, bihurgune itxi hori koronavirusa da. Eta gidatzen, kotxean gidatzen dihoana da, be, aurrikuspen hauek egiten dituen ekonomilari gisa jori. Bai? Bai. Esaten dut gisa jo, baina asko kobratzen du, eh? Osa, gisa jo ez duelako asmatu, baina bere poltsikoa beteta daukatiru, zen? Bai? Beraz, ikusten duzuan bezala, okertu dira leku guztietan. Frantziaren adibide hartzen badi bat duzu, eh? Frantziari esaten diote, Frantziak aurten, 1,7 jaitsiko dela. 1,7. Eta diferentzia urtarrietik ona, 8,5 da. Horrek esan nahi du, hasiera batean pentsatu zutela 1,3 haziko zela Frantziako ekonomia, orain esaten ari dira, 1,7 jaitsiko dela.
Eta pentsatzazue, Italiaren kasua, 1,9 bera, eta beste hainbat, eta beste hainbat. Bai, lehen gauza, nire helburua, nire helburua honekin erakusten, hau erakusten dizudanean da, jakintxuenek ere, asko dakite horiek ere, dena ez dutela kontrolatzen. Eta haiek ere okertzen direla. Eta horren adibide, hau. Horren adibidirik nagusia, hau duzule. Nazioarteko diru funtsak ere, hanka sartzen du. Hau esaten dizuet egunen baten azterketa batean hanka sartzen baldin baduzue, gurasoek bronka botatzen badizuet etxean, esan alko diozue, joa, aita ama, baina nazioarteko diru funtsari okertzen da, eta hor dago, ez? Bueno, hane baduzue, hori erabili. Na? Baina, hau benetazkoa da, hau benetan gertatzen ari da. Eta nire galdera da horin zuei, uste duzue ekonomia bat, gurea bezalako ekonomiat 107, 108 jaistean normala dela historian? Ez. Nok uste du baietz? Ez. Ez. Norbaitek uste du, adiez, 2008ko krisia. Zuek krisi horrekin jaio zineten. Uste duzue krisi horretan alako zenbakiak ezagutu genituela? Ez. Ez behitiz bada. Eta alata guztiz ere esaten digute 2008ko krisia bortitza izan zela, ez da? Bai. Ba, ez ginen ez da erdire iritsi. Orain ateratzen ari diren datuak, historian zehar aspaldi ikusten ez ziren zenbakiak dira. Eta horren adibide emango dizuet urrengo artikulen agertzen den, Espainiaren kasua. Espainiar estatuaren kasua. Ez dakit, danok pasazarete hor pantailen ikusten duzue, Lepid del España. Kapitalek esaten du hemen, Espainiako barne produktu gordina 14% jaitsi daitekeela. Zergatik uste duzue Espainiaren kasuan 14% igotzen dela? Zergatik? Aski fite unkitu izan baita Espainia? Hiri handiak dituztelako? Herrialde? Hiri handiak dituztelako? Zer du, Espainiaren aberastasunaren zati handi bat, ze sektoretan dago? Turismoa. Turismoa. Zuek uste duzue testu ingur honetan, Britainiar asko, ingeles asko joango dira Espainiara mozkorra rapatzera? Ez. Arazoa, Espainiaren arazoa da, konfinamenduak aurrera jarretzen duen bitartean, jendea bere herritik atera ezin den bitartean, bezeroiek ez direla Espainiara joango. Eta hor, badira sektore batzuk horretaz bizi direnak. Badaude hotelak, badaude jatetxeak, badaude dendak, horiek aurten ez zituzte jasoko, orain arte jasotzen zituzten turista horiek. Eta noski, bada diru bat, ez dena egongo. Bai? Bai. Zuen ustez, egoera hau noiz arte luzatuko da, ze agertu beharko litzateke momentu batean? Mugimenduak, gure arteko mugimenduak libre izateko. Txertoa? Txertoa? Eta txertoa agertzen ez bada, bada beste zerbait txertoa bikaina litzateke, baina txertoa baino lehen normalan zer ateratzen da? Trata? Tratamendua? Hau da, badira bi gauza. Badira bi gauza honekin bukatu dezaketenak. Bata da, bat batean tratamendu bat aurkitzea. Gaixo daudenen 80%-a sendatzen duena. Bueno, ba, 80%-ak gaixo dauden 80%-ak sendatzen badin badira tratamendu horrekin, naiz eta hildako kopuru oraindik horregon, ez den ezain larria, ba, seguraski mugimenduak irekiko lirateke. Kasu horretan seguraski jendea mugitu ahalko zen eta berriz ere Espainiak galduko duen turismo hori berreskuratuko luke. Esan gabe doa, bai, bai batzen. Eta horrek denbora hartzen, no?
horrek denbora hartzen du. Badakizue bataz beste zenbat denbora behar den txarto bat aurkitzeko virus berri baten aurrean? Urte bat erdi ez. Hainitz. Urte bat erdi ez bada 24 hilabete. Imaginatzen duzue? Imagin, konfinatuta gaude martxoaren 15-etik. 18 hilabete esan nahi du, Espainiako ekonomiak eutsi behar duela 2021 bateko. Ba, dena. Bai, arratsalde honi bai, arratsalde honi. Ongi? Deko. Iritsi zara pelikula hasita dagoela. Ordo, nahi bat duzu, baina nahi bat duzu gero YouTube-en ikusalko duzu. Ah, bai? Ok. Bai. Ale, bueno, beraz, ez dakit gehiago non nengoen. Bai, beraz, tratamendu hori agertzen baldin bada, eta 18 hilabete baldin badira, Espainiak ezingo ditu turista horiek hartu, 2021 bateko urrira arte. Zer egingo du? Ote, itxone, barkatu momentu bat, momentu bat. Vale, kendu dizkizut mikrofonan berriro, Ibai Otoi, kamara mugitzen baldin baduzu, zarata sortzen da, orduan, edo finkatzen duzu kamara, edo ematen duzu mikrofona desaktibatuta Otoi. Mi esker. Beraz, horrek esan nahi du 2021 batek urrira arte, jende horrek hotelak dituen jendeak, jatetxeak dituen jendeak, eutxi barko duela modu baten edo besten. Jatetxeak ez baitira berdin beteko, hotelak ere ez dira berdin beteko, eta krisi sakon batean sartu daitezke. Eta noski, estatuak aurkitu beharko ditu baliabideak, jende horri laguntza emateko. Imaginatu zer izan daiteken hori jende horrentzat. Jadanik Espainiako ekonomia oso kolpatua dago, halako zerbait gertatzen badin bazaie, ez dakit nola aterako duten burua zulotik. Bai. Ibai. Bai. Etorri, inor ez dago behartuta menegotera. Ami, zabe, guztut mikroa guztunan ez duela eta... Ez, be, jarri mikroa edo finkatu kamaratoi. Bai? Bai. Ibai. Bai. Azken aviso baten dizut, edo finkatzen duzu kamara, edo isiltzen duzu mikrofona, edo bestela ateratzen zara, gero ikusiko duzu YouTube-en. Ne bat duzu? Justu kentzut mikroan, bat? Nik kentuko dizut mikroan, lasai, nik egingo dut. Momentu bat. Listo. Bale, ba. Bueno, ba, norbaitek, puntu horretara nio, norbaitek galtera bat dauka, neko nuke zerbait esan? Ez. Ez dago galderarik? Bale, ba. Bueno, ba. Petroleari buruz hitz egiten badin badizuet ez dakit mereziko duen, ze egin duzuen lanaren ondoren dena dakizue petroleari buruz. Edo ez? Ikasi zenuten, ez? Petroleari lanarekin. Baita ez. Baita ez. Bueno, ba, guazen ikustera bai hori. Ez hori atxiki beste egun baterako. Zer gertatu da azken egunetan petrolearen prezioarekin? Aniz ez apaldu da eta negatibo bilakatu da. Apaldu da? Bale, bila, badirak gauza batzuk. Entzun duzu de telebistan, petrolearen prezioa negatibo dela. Entzun duzu de? Bale, nik prestatu dizuet, balekilako hori entzun duzuela. Hemen duzu de artikulu bat hitz egingo dugu horri buruz. Ez baita egia. Esan edut, bai, norbaitek petrolioa erosi zuen, -$27 pagatuz. Hau da, petrolio eman zioten eta horrekin batera $27. Baina horrek ez du esan nahi, petroleoaren prezioa negatibo izan denik. Esplikatu behar dizuet zerbait, ondo ulertzeko zer gertatu zen momentu horretan ados. Zeren gauza asko entzun ditut eta, bon. Bitu, hemen ikusten duzue, horri alde honetan ikusten duzue, erakusten dizuet ez dakitu hor hauriago iralko dudan, bai, ikusten bai ez, bitu. Ikusten duzue, handiz, hau da, petroliaren prezio, 1980-etik gaur egunera arte.
Ikusten duzu? Bueno, ikusten duzuen bezala, petrolio oso goien egonda, batzutan bera, bueno, ados gaude. Baina, grafiko horretan ikusten duzuena, noizbait historia honetan eta hor, 30 urte daude? Noizbait ikusi duzu historian, hain malda malkartsua bera? Bimila eta zortzian ikusten duzu, eh? Gunon, baxka piranta. Lasai, arron, arratxalaren, ongi etorri. Gunon lagun, musa? Ibai. Bai? Normalean, norbait sartzen baldin bada, sartu zaitezke larrun bezala, nik eskaten diot ongi etorri eta kitxo. Baina ez da momentu horrein galdetzeko zer moduz dagoen, baduzu gero, WhatsApp privatu bat bidaltzen diozu edo bideo bat. Bai? Bale, mi esker. Beraz, hor, jartzen zaituzte berriro. Bueno, beraz, 2008ko aipatzen diazue. Karo, 2008ko aipatzen duzue, 2008ko aipatzen duzue hemen, oso goian zegoelako, 136 dolarretan zegoelako, eta bapatean doalako 42 dolarretara. Egia da, jeitsirarik handiena momentu honetan gertatu zela. Baina, behitu zenbat denbora pasatzen den beko puntutik goiko puntura. Bai? Badira, gutxi gora bera, 10 hilabete goitik bera. Kontua da, orain, pasa garela. Hau da, abenduaren 19tik iaia, otsailera, hau da, hilabete eta terdi baten, pasa garela 63 dolarretatik, apenas 23 dolarretara. Sekula historian, hain denbora txikian, petrolaren prezio ez da hainbeste jaitsi. Zuen uste zergatik da? Jendea deia ez delako hainbeste ibiltzen eta auto ez duelako erabiltzen, doelako. Adibide bikaina manduzu. Zuetariko ze guraso hartu dute kotxea konfinamendu garaia bitartean. Einak. Bara, zenbat aldiz joan dira gasolin degira, gasolia botatzen. Aldi batez, asko zota, zenbat kamioi ikusi ditugu azken egun hauetan errepidetan. Bi. Gutxiago. Zenbat egazkin egon dira funtzionamenduan egun hauetan. Zero. Bat maskentzat. Bai, egon izan dira, arrazoia duzu, egazkinen trafikoa jetxi da 180. 180. Eta egazkinak dira petrolio gehien kontsumitzen duten garraioa. Beraz, ez bada inor mugitzen egun batetik bestera. Zer gertatzen da petrolio eskariarekin? Eta gainera bapatean egun batetik bestera. Aldiz, zer gertatu da petrolio ekoizpenarekin egun hauetan? Zer gertatu da? Zer horret dira bila batzuk egon dira ez? Igotu da ez? Ez da igo, aldatu da, jetxi da, baina oso gutxi. Betu, kalkulu bat egin zuten, konfinamendu hasi zenetik, 30 milioi UP gutxiago behar ziren ekonomiaren zat. Egunero, 30 milioi UP gutxiago. Aldiz, bai? Zer nahi du UP? UPela da bajera. Zer nahi du UP? Eta nahi UP. Ah, uste nien UP. Eta beraz, zomaten erabiltzen dira egunero. Beraz, gutxi gora bera, erabiltzen diren UP kopuruak, egun normal baten, 37-38 milioi UP dira. Beraz, imaginatu, hilabete baretik bestera, ekonomiak elderik dagoenez, 30 milioi UP gutxiago, eskatzen dira.
Bueno, ekoizleek erabaki dute bakarrik 10 milioi upeletan jaistea ekoizpena. Bakarrik 10 milioi upeletan. Zergatik ikusten duzu erabaki hori hartu dutela? Tontoak direlako? Zuten zuen. Ekoizleek hori ikusita erabaki zuten ekoizpena bakarrik 10 milioi upeletan jaistea. Naiz eta eguneroko kontsuma 30 milioi upeletan jaistea. Zergatik uste dut behar? Girurako, hau jasitzen dute behar bukaera edo... Lajon, zuzera, ez dakit. Bai, badakizue, lehen erakutsi dizuetanean naziarteko diru funtsarena, zer esan dizuet aurre ikuspegi buruz? Normalki hastapena handitu behar zen, beraz, zonki aurre ikusi. Ba, hain zuzen ere, matxinek esaten donaren aritik hori da gutxi gora bera. Ekoizlek lan egin zuten aurre ikuspen horiekin. Epa, Bitu, badakizue haurtzaindegiak momentu honetan daudira ama ikastoletan, lizeoan haurtzaindegi zerbitzurik ez dago. Ez dago. Orduan, norbait hemen baldin badago zaratak egiteko, benetan hobedu, beste leku baten egon. Gainera orain ez zarete etxean geratu behar, etera zaitezkete paperari gabe. Ezaz, joan eta gero nire dutu ikusi etxean lasai. Eta respetu bat, kamara atzean dauden guztientzako. Mil esker. Beraz, horiek aurreikuspenekin lan egiten zuten. Eta horiek ez zuten espero, ekonomia hainbeste geldituko zenik. Gainera, martxoan batzuk esaten zuten bakarrik Europa egongo zela kaltetua. Gogoratzen zarete Trumpek esaten zuela estatu batuetara etzala iritsiko? Eta du biktima gehiena. Eta biktima gehien duen herrialdea da. Boris Johnsonek ere esan zuen hasiera batean, berak ez zuela ekonomian geldituko. Erresuma Batuko lehen ministro, esan zuen, berak ez zuela ekonomian geldituko. Orduan, ekoizleek ikusita batzuk uko egiten ziotela ekonomian gelditzeari, esan zuten, segituko dugu ekoizten, munduaren zati bat ez dalako geldituko. Eta horiek eskatuko digute petrolioa. Baina, hildakoak agertu zirenean, Boris Johnsonek ere erabaki hori hartu behar izan du, estatu batuetako presidenteak ere erabaki hori hartu izan du, eta beraz, zer gertatu da, egun batetik bestera, petrolio gehiegi zegoela aterata. Jadanik petrolio aterata zegoen? Bai? Ekoizleak beraz, ez da egit, baina kakan dira, hori ekoizleak petrolio, ekoizleak... Bai, kakan dira, ze atera dute lurrazpitik atera dute behartzena baino petrolio gehiago, eta momentu honetan ez dago nahiko eroslerik petrolioa erosteko. Eta zer gertatu da petrolarekin egun hauetan entzun duzuen? Zer dago petrolio hori? Norbaitek entzun du petrolioaren zako nahiko lekurik ez dagoela, gordetzeko? Estatu batuten ez dagoela leku gehiago? Ez. Ba, ez dakite non gorde behar duten petrolioa, ez dakate nahiko lekurik. Orduan, hasi dira petrolioa untzietan gordetzen. Hau da, petrolioko izleak ez duten ez nahiko lekurik hartu dituzte txalupa batzuk, badakizue txalupa hundi horiek, petroliutziak? Bai. Bueno, ba, horiek hartu dituzte. Ez petroliara emateko, bai. Hortuan gorde. Beraz, portuan gorde, eta hortik ez mugitzeko. Gogoratzen zarete, petroliaren lanean lan egintzen dutela Kepler sozietatearekin. Bai, matxin esan. Bai. Bai, norbaitek nahi zuen, zerbait epatu matxin, nahi zuitzegin? Ez dut usan.
Ah, ados. Bo, Kepler sozietatean ikusi altzen duten txalupak petroliuntziak munduan non zeuden. Gonbidatzen zaituzte eta orain gauza bera egitera ikusiko duzue gehienak portuetan geldirik daudela. Eta beteta daude petrolioz. Eta hori ez da sekula pasa historian. Eta zonbat denbora txiki dute. Hori da kontua zenbat denbora txikiko duten. Ez dakite. Ez dakite. Jakin ezazue, estatu batuetan, Erreserba Federala, hango banku zentrala da, estatu batuetakoa, normalen banku zentralean urrea gordetzen da. Urrea, lingoteak. Bueno, ba, Erreserba Federalak eskaintza bat egin die petrolioko izlei, esanez, lekua egin dezaketela, haien petrolioa banku zentraleko gordailuetan gordetzeko. Piskat, alakaba bezala. Arno ordez petrolio. Hori da, hori da. Behin konturatzen altzarete non gauden, ze egoera bitxian gauden. Nok esango zuen, banku zentral batek, urrea izan ezik, petrolio gordeko zuela. Baina burua galdu dugu. Eta noski, hori gertatzen denez, prezioa jaisten da. Prezioa jaisten da, hemen ikusten duzuen bezala, prezioa non dagoen. Baina, egun baten entzuntzen duten telebistan, pantailan ikusten duzuen berri hau, albisteo. Eta zuek ulertu zen duten, petrolioa saldu zela prezio negatibo batean hori da. Hori da ulertu zen dutena? Bai. Ez da egia. Ez da egia. Prezio negatibo bat eman zen, kogoratzen, esplikatu dizuela behin finantzak ze garrantzia duen gaur egun ekonomian? Finantzek hartu dutela ekonomiaren agintea. Bueno, ba, hau ez da gertatu benetako merkatuan. Hau gertatu da finantza munduan. Ikusi zen duten dokumentalean, nola petrolioa, finantza munduak petrolioa erosten eta saltzen duen egunero. Ikusi genuen dokumentalean, gogoratzen zareten? Bai. Horiek, finantzak petrolioa erosten duenean, ez du benetan erosi nahi. Zertarako nahi du banku batek petrolioa? Banku harritzeko, ez du behar petrolioa. Ez du behar. Baina nahi dio saldu beste norbaiti. Hau da, nik orain erosten dut? Badakidelako etorkizunean norbaiti erosiko dio dela garestiago. Horretarako egiten du. Baina kasu honetan gertatu zen gauza oso bitxi bat. Eta hori zan, kontratu hau, banku hauek zuten kontratu hau. Momentu batetik bestera hasi ziren pentsatzen. Aiene. Apirilaren 20an aurkitu behar dugu erosle bat, bestela, bankoa joan beharko da petroleo bilatzera. Osa, imaginatu, zuzarela banko bateko langilea, erosi duzu kontratu hori, eta azken egunean ez bada agertzen benetako erosle bat, joan behar zara zu, atera behar zara zure kotxean, joan behar zara Arizonara, hor dagoelako petroleoa, eta eraman behar duzu upel bat etxera. Badakizu ezen bat litro dauden upel baten barruan? Hemak mila. Ez hain beste, 180. Baina zuen kotxean sartzen alda 180 litroko upel bat petrolioz? Bueno, hau historian sekula ez da pasa. Zergatik, egoera normal batean, banku hauek beti azken egunean aurkitzen duten norbait petrolio hori erosten duena. Baina zuekin orain landu dudan hori guztia, nola petrolio gehiagiz zegoen, eta gero zetarrian legeiako gelditzen ziren, esan zuten, aiene, horrengoan bai ez dela eroslerik egongo. Eta nik banku bezala zertarako nahi du nik. Petrolio upel bat ez dut zertarako behar. Orduan, gainetik kendu behar zuten hori, eta erabaki zuten, -$27 saltzea. Horrek esan nahi du, norbaitek, banku horri, erosi ziona petrolioa, eta petrolioarekin batera $27 matzizkiotela. Imaginatzen duzu,
Zer den hori? Egia da edo ez, Juan? Egia da. Egia da, baino ez benetako petrolaren gainean da kontratu bat. Finantza munduak sortzen duen kontratu bat. Deitzen dira, futur deitzen da. Ha? Da, eskubide bat, data zehaz batean, petrolioa erosteko. Hori da, horren gainean gertatu zen hau. Baina sekula ez da benetako upel bat fisikoa, minus hogeita mazazpi dolarretan saldo. Hori ez da gertatu. Hori ez da gertatu. Baina bitu, bankuak ere esaten dugu bankuek kontrolatzen dutela dena. Bueno, ba, koronavirusak ere, pixkat, galdu dautze ditu. Zailentzat ere lotxagarria da, imaginatu. Onartu behar duzu, hankas hartu duzula, eta zure produktua saltzeko, produktuarekin batera norbaiti hogeita mazazpi dolar eman dizkiozula. Bai? Hori da, imaginatu egune baten joten zarete ogile erostera. Eta guna hon, ogi barra nahi dut. Zenbaketa? Bai, bai. Oso ondo. Zenbat zor dizut? Ez ez. Ez dira zuz zartor. Baketa ematen dizut, eta horrekin batera, euro bat. Hago? Bai. Bai, bai, tarifa berriak dira. Hora da, karikatura bat da, baina hori da gertatu dena. Bai? Hori da gertatu dena. Eta... Baina orduan erosten duzu amarrogei? Bai. Karo, hori da, erosleak agarratzen duzu nahi duzu nahi duzu nahi Hori da, hori da, hori da. Normalean, ekonomia egoera normal batean, hori ikusita geroz eta jende gehiago joango litzateke uki barra bat erostera, euro hori nahi duelako atxeman, eta berriz ere erosleak agarratzen direnez, ba, prezio pixkanaka, pixkanaka, pixkanaka gora joango litzateke. Hora hartan, etorriko lirateke eta igoko lukete prezioan minuzero laro baita marra, gero minuzero laro baita, gero minuzero laro baita, eta bultzatuko litzateke prezio horrekatu batera. Hori da, ekonomiaren legea. Baina petrolioarekin momentu honetan, eski gara, ogi barra bat hartzea oso erreza da, sartzen duzu kotxean. Baina ze usti egiten duzu, petrolio upel batekin non sartzen duzu? Eski, kiston kakada? Igeri lekuan. Igeri lekuan, jodan, igeri lekuan egin bar duzu zula ondia, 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 eh? No, gero itotzen bazira. Bai, bai. Ikusten dut bezala, bai, krisi honek kolpatu ditu jende asko, eta beraz, ez bakarrik ezer gutxi dakitenak, asko dakitenak ere, harrapatuak izan dira. Bai, utzi dizuet ere ez dut komentatuko zezakagu denborarik hori komentatzeko, baina utzi dizuet artikulu bat Saudi Arabian gertatzen ari denari buruz. Badakizue Saudi Arabia gehien bat petrolioaz bizitela, ba, petrolioa erdira jetxi denez, arazoak dituzten momentu honetan Saudi Arabian. Gobernuari da zergak igotzen eta, bueno, arazoak dituzten. Galderak daude? Ez. Ez. Bueno, eta bukatzeko nahi dizuet erakutsi zer gertatu den Euskal Herria. Zer gertatu den Euskal Herria. Eta sok ekonomikoaren zenbakiak hau dena partekatuko duzuekin. Ikusiko duzu YouTubeko bideoa jarriko dudalarik. Alko duzu YouTubeko bideoaren azpian. Erakutsi dizkizu edan artikulu guztia kontsultatu. Zuzenen YouTubeko bideona. Zabetela zen. Bueno, ba, erakutsi dizkizuet pare bat grafiko ikusteko noren iritsi garen. Lehen grafiko honetan, ikusten duzue, azken ama bilabetetan, langabeziaren bilakara, Nafarroan eta Euskal Autonomia Erkidegoan. Fijatzen badin bazarete gutxi gora bera, bai, nahiko establea da gora bera daure, baina ez da asko mugitzen. Baina fijatu zaitezten nondik nola mugitu den, urtarrilean bagenituen 141.000 langabetu. Urtarrilean. Eta apirila bukaeran, igo da 169.000-ra. Hau da, bi hiru hilabetetan, ia 30.000 langabetu gehiago daude ego Euskal Herrian. Kristona da. Kristona da. Kalkulatzen badin bat duzue 30.000 zati 140.000 egiten du 111-ko igoera. Langabezia ego Euskal Herrian 111 igo da bi hilabete tardeita.
beraz imaginatu. Bale? Hor ikusten duzu, grafik honetan ikusten duzu, 2017-2020 2020-2020-ra, langabezian egon diren mugimenduak hilabete bakoitzean. Adibidez, ikusten duzu, hilabete batzuk positiboak direla, bai, hilabete batzutan langabetu gehiago daude, beste batzuetan ordea gutxiago. Baina ikusten duzun bezala ere, mugitzen dira gutxi gora bera normaltasun batean. Egin dezakete gora, egin dezakete bera. Baina bituzten olako bigoera eman den, azken bi hilabetetan. Martxo eta bi ikusi duzuen. Ikusi duzuen ze erraldoia den impactua. Urtarrian izan genituen 4.000 langabetu gehiago. Eta apiri martxoan bakarrik 14.000. 2,5 aldiz gehiago. Eta hori gutxi baliz, apirilean berriro errepikatu dugu datua. Ikusiko dugu zertatuko den maiatzean. Baina, hau benetan esaten dizuet datuak ez direla aspaldi ikustan. Bai? Beitu, hau da historiko bat, 1986-tik 2008-ra. Sekula ez duzu ikusiko, hain igoera potentea, denbora gutxian. Ikusiko duzu hemen 2008an krisian bai, joan ginela oso gora, ikusten duzu igoera, ikusten da. Baina ez da olakoa, eske bat irudi pareta bat dela, fijatu zarete grafiko hortan, orain gertatu dena, dala olako igoera bat, pareta bat bezalakoa. Da sok bat eman izan balitza jo bezala ekonomiari. Bai? Ez da pixkanaka gertatzen den zerbait, baizik eta egun batetik bestera iristen dena eta kolpatzen gaituena. Beraz oso bortitza da. Bai? Badituzte hori de azken datu erakutsi dizuet. Eta hori da barne produktu gordina nola mugitu den. Beitu, fijatu zaitezte, hemen dituzue, 2010-etik 2020-ra, hiruhileko bakoitzean, oda, urtarriletik martxora, apiriletik ekainera, uztailetik irailera, eta urritik abendura, ego Euskal Herriko ekonomian egon diren mugimenduak. Bitu mugimenduak nahiko txikiak direla, 0,9 gora, 0,7, 0,8, eta bat batean, 2020-ko lehen hiruhilekoan, -3. -3. Osa, hori da, ez dakit, okei solairuko erekin batetik erortzea bezala. -3. Eta, bitu, lehen hiruhilekoan, zenbat egun egon gara konfinatuak? Zenbat eguneko konfinamendu izan dugu lehen hiruhilekoan? Bi hilabete? Begoita ama bostegun. Lehen hiruhilekoan. Zero? Ama bost ez? Martxoaren amaitutik gaude konfinata. Martxoaren 30 arte. Hilabetean. Bai, hiruhilekoa. Hiruhilekoa esaten dutze. Hau da, 2020-ko lehen hiruhilekoa. Hau da, ekonomiaren portaera urtarriletik martxo bukarera. Beitu, bi asteko konfinamendu batekin, aski izan dugu ekonomia 100% jaisteko. Zer izango da bigarren hiruhilekoaren emaitza? Jakinda apirila osoa konfinatuta eman dugula, maiatzaren hasiera ere, eta orain dugun konfinamendu oraindik ez dela oso. Bai? Bai. Bueno, ba, hau zen gaurko kurtsoa zen gehien bat datuak mai gainean jartzeko. Ez da orain depresio batean sartzeko, ez sartu otoi depresio batean, baina nahi dizuet esplikatu hau ekonomilarientzat ere berria dela. Eta adibidez, hain datu kezkagarriak etziren agertzen Europan, bigarren mundu gerra bukatu zenetik. Errepikatzen dut. Bigarren mundu gerra bukatu zenetik, 1945-an, ez genitu nik ustean, hain datu ekonomiko kezkagarriak. Eta bigarren mundu gerran 50 milioi pertsona hil ziren. Errepikatzen dut zifra, 50 milioi pertsona hil ziren bigarren mundu gerran.
ez dira inbeste ilorain, bai, baino, gainean duguna oso krisi bortitza da. Naz, nik gaurko kurtsoa hemen bukatuko nuke da gehien bat zuekin erakusteko datu batzuk, gero zuek etxean alko duzu egu begiratu, eta datorren astetik aurrera egingo dugun izango da, banan-banan, zuek pausatu dizkita zuen galderak erantzun. Ez dakit norbait ez zerbait. Aztentako galderak atxikitzen dituzue edo ez? Ez, horrein egin dizkita zuen galdero ikusteak nik bildu ditut. Eta ari nahiz, pixkanaka, grafikoak aurkitzen zuen galderei erantzun alizateko. Nik emanet dizkizuet erantzun batzuk, zati bat ere godu dago zuekin, baina beste zati bat emango dizuet formatu txiki baten zuek gero etxean ebatuzue begiratzeko. Elburu izango da, honen inguruan eztabaidatzea kurtso bukatu arte. Eta posible baldin bada noski, ba azken bi edo hiru klaseak baliatzea irten bideak ateratzeko. Bale, elburua ez da suizidatzea, bale? Ez da hori. Elburua da jakitea non gauden eta nola atera gaitezken hemendik. Maite izan duzue formatua edo nahiago duzue lengua, zerritu? Ongi da, hola. Bai, ongi da. Bai? Bai, ongi da. Bale, ba, ez duzuek galdera gehiagorik, ez? Ez. Ez. Bueno, ba, nahi bat duzuan menu zen dugu. Eta berriz ere ikusiko gara datorren astean. Eta mendikan ordu bila eukiko duzue bideoa YouTube-en jarrita. Ados. Ados. Ahor. Adio. Esker. Zainu zaitezte. Adio. Adio. Adio.